Barrote artetik edo deserritik lausoa da ikusmira. Lausoa kilometro amaigabetan leiotik ageri den zerumuga. Lausoa distantziatik izkiriaturiko eskutitza. Hamarkada luzeetako bidea jarraiki ordea, aurrera goaz. Pausoz pauso aurrera. Urte luzeetako borrokan eriotza, erbestea, espetxea ezagutu ditugu. Baina atzera begira da aurrera ekiteko indar bilakatu du. Historiako orrialdetan, balentriak eta porrotak soilik agertu ohi dira hizkilariz. Baina hizkien atzean, hamaika bide gurutzen, milaka pauso, gorabera anitz daude. Historiako pasarte honetan, euskal iheslari politikoen kolektiboa eta euskal preso politikoen kolektiboa irmo agertu dira. Bide gurutzen aurrean ausardiaz, arduraz eta konbikzioz bidean aurrera egiteko urratzak emanez. 2013ko ekainaren 15ean eta abenduaren 28ean euskal iheslari eta preso politikoak urrenez urren gatazkaren ondorioen konponbidean aurrera egiteko konpromisoan berretsi ziren. Euskal Herriaren aldarriarekin bat eginez konponbide prozesuan aktibo politiko bilakatu dira. Afera honen baitan 11 dira aldarrikapenak, 11 mobilizazioak, baina helburua bakarra, preso eta iheslari politikoen etxeratzea. Tantak, olatuak, tsunamiak, guztiok norabide berean tiraka, kanpotik eta barrutik, atzerritik eta aberritik. Guztiok batean indar eginez lortzen dira balentria handienak. 1987-2006 doktrina eraistea izan da horren adibide, eta norabide horretan arraun eginez lortuko dugu aurrera egitea. Estatuek hormak esartzen dizkiguten arren ez dute olatua gelditu. Mendeku gozez sufrimendura kondenatu nahi gaituzte, sakabanak eta muturreko egoera, salbuespeneko legedia, kondena eta jazarpenarekin, baina ezingo dute harturiko bidea geldiarazi. Konponbidan aurrera egiteko harturiko konpromisoak atzera ezinak dira, eta Euskal Herria euren arnasbide bilakaturik bide horriak bururaino eramaten hasiak dira bi kolektiboak. Presoek, sakabanaketarekin amaitzeko urratsak emanez, presoak Euskal Herria ekimena abiatu dute multzoka banan-banako gerturatze eskaerak eginez. Iheslariak aldiz apurka-apurka Euskal Herria itzultzen hasiak dira. Borrokaren ondare eta aktibo politiko direla ulertuta, egun ere euren ekarpena ezinbestekoa da herri honek bizi duen gatazkaren konponbidea gauzatzeko. Urrundenaren mina zein ongietorrietako poza borrokarako indar bilakatu eta lanean jarraitzea dago bioguri. Amnistia eta autodeterminazioa hortzi muga azken preso, azken iheslaria etxean izan arte borroka jarraitzea. Denak ala inorrez. Amnistia eta autodeterminazioa. Preso eta iheslari politiko guztiak etxera.